Oin dela biuda, 2020an izan zen, elkartu ziren gazte batzuk eta eman zuten proposamena egiteko mural bat, aldarrikatzeko ideia ezberdinak, gurekin doazen ideia batzuk, eta batu egin ginen haiekin, eta justo egintze dauz konpontzen murala, eta haiekin egin genuen mural hau aldarrikatzen balore ezberdinak, ezta? Feminismoa, arrazekeriarik ez, eta holako ideiak. 150 pertsona gutxi gora bera hurbildu dira hemen gazteak apoiatzera, eta orain margosten eta txuntzitzen dutena konpontzen ari dira, eta azkenean mural bat polita eta aldarrikapen on bat duena lortuko dugu. Holako gauzekin esnatzen bagara eta holako gauzak ikusten ditugunean dirudi zortzikia dela, baina azkenean violentzia eskala batean doa, eta hasieratik mozten badugu hobeto, azkenean pizkanaka hori larritu daiteke. Barriko gaztea anitza da, plurala, eta errespetatu behar da gauza guztiak, eta mural polit eta aldarrikapen bat badago, ez da txuntzitu behar, eta hemen Etxebarrin ez saiatzen gara gauza hauek ez gertatzea. Nik uste dut hemen agertuen erantzuna dela oso polita, ni ailegatu naz eta emozionatu egin naz azkenean apoioagatik. Azken, zeholako gauzaren bat agertzen bada berriro gongo gara hemen, da nik uste dut gazte hauek direla ejemplo bat, hau da egin behar dena. Da berriro agertzen badira, berriro agertuko gara gu bebai. Hau da bakarrik gesto bat, eta ez gaituzte izulduko.